Kaixo, galdetegi hau prestatu dugu eta guk nahi dugu betetzen duenak erantzunak jasotzea. Jakiteko zer erantzun duen, ze batzutan denbora pasatzen bada, gero ahazten zaigu. Nola egiten da hori? Sakatu ezarpenetan eta orokorra atalean bi pauso eman behar dituzu. Lehenengoa, biltzea helbide elektronikoak. Eta gero, hau hautatu, bidalitako erantzunen mezu elektronikoak. Noiz, betetzen duenak eskatzen badu, edo beti. Kasu honetan, beti markatuko dugu. Zertarako? Erantzun bezain pronto, Gmailera, korreora, heltzeko erantzunak. Horregatik, helbide elektronikoa behar dugu. Gordeko dugu, eta bidaliko dugu ikusteko. Korreora ailegatu da formularioa, betetzen du, bidaltzen du, eta bidali bezain pronto, korreoan erantzunak daude. Irekitzen da mezu hau, eta hemen dago erabiltzaile honek erantzun duena. Eskerrik asko, agur!